Gaixota zegiro, orain olzatik jeitsita zuen, modura nahi nuke igo. Zuei eskerrak hilabete hau, ez da pasa ainastiro. Tabertako sentitu garenez, etorri garen aldiro. Gutaz aspertu ez bazeate, bueltauko gera berriro. Aupa aneta lierni, biba eta gora. Beinta berriz joango naiz, nizuen ondora. Ta beste denak ere, jopeze ganora. Goiz goizetik asita, talere gustora. Ta beste denak ere, jopeze ganora. Bueno, biarra gujeten, eguna izango da. Gaur hona igo banaiz bi hauei esker da, lasaitasuna eman eta lan esker da, baina aitortzen dut ara. Arantza bat daukat sartuta aldiro, legazpiri adarra jodiot berriro, ta aurretxo bea aldaba. Oh, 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 oh. Gaur jakindet saio ontako, zaharrena ni nintzela. Duela 20 urte hasi bainintzen, 12 bat nituela. Naizta gustora esango nuen, lehen dena hobea zela. Eskerrik asko aitortu behar dut, la hostia zaretea. Antolatzaien zat nere besarkada, gaur egun kompletua gendun behar bada. Goizean goiz, korrika ta denon zirrara, ta gero finalean zepoz zeukadan. Ahalbeste euskeran biziko bagaran, noiz behinka utopia sinistu behar da. Gazteleku hainbat bertsolari, hainbat bertsolari, guapo dira guztiak, ni naiz oroigarri. Eta zuen zaparradak, eta zuen txalo argi, gora zuma eta aurretxu, ta gora Geazi. Aber zein irabazten donak, biharko rezaki. Eta baita lauko martxoan bertxoko 21. edizioko talde irabazlea 29 punturekin. Bertxolariak. Thank you.